Mandarina. Bai, mandarina nola ingo ekau. Zuritu ingo jau, eta gajuak atea bakizu nola beitu, Berezi ingo, nahi zu, bestela igual nik ingo jaltago, Bai. Beitu nola iten dugu, Juten dugu atea. Beste aldiari eiti jo, atea. Eta gero iten dugu guztiz garbitu horrela. Gaine arraia garbitzen horrexo, ekau, errez ingo, Lander. Beitu, hola jute baitu pixkanaka, bai, pixkanaka. Bueno, beitu, bat ingoiat, eta ik besti ingoik, bale? Ondo irutzen zaik. Baten hasiere ingoiat, hola junberrai lasai, eta ondo garbituta da honian, hombre, ahi gaina labana ondo moitzek. Orduan, hemen, ikustea ian nun dauden, gajon bukaerak, bale? Orduan, inbiar dena da, marra baten alde batetik harrapatze jau, triki, eta bestian beste aldetik, trikitra. Eta hemen txekau ja gajoa garbi, bale? Eta aukero bi satitan, hiru satitan da entxala da. Kanpoko azali gabe. Oie, kanpoko azali gabe eta barruko eta tarteko gabe. Ulertzek, hemen hartzen dekurrengua hola, txiki. Elegante, Eta txikitxa. Venga, ire kontu, bale? Txiki eta txikitxa, esan berrek, Mila zemati berdia, bilek? Bi mandarina osuak. Bueno, asko xamar, Iten boazeko, lasai ibili.